Paradoxikoa izan zen, pandemiaren unerik gogorrenetan, boletin ofizialaen morroi ginen, aste horietan gogoratuko duzue, inor gutxik aipatzen zuen kultura oinarrizko gisa. Hau da, premiazko, izarazko eta jarduerak aipatzen zirenean horretan kultura etzen entzuten. Eta hala ere, itxialdiaren momenturik gogorrenetan, kultura izan genuen arnasbide eta gure bizitza soziala murriztu behar izan dugun honetan ere, kultura dugu nolabait arnasbide, musika, literatura, bertsolaritza, antzerkia, dantza, zinemagintza, artea, oro har. Etxean denbora gehiago egotera behartuta egon ginenean, geure buruarekin egotera ere behartu gintuen osasun krisiak eta besteak beste kulturaren benetako balioa eta ekarpena zein den gure bizitzetan gogorarazi zigun. Lehendabizikoenetako sektorea izan zen jarduera eteten, batez ere zuzeneko emankizunak hauen izaera beragatik eta azkenekoak ere berriro abiatzen. Gaur da eguna oraindik aretoa askok pertsiana jaitsita dutenak eta horietako batzuk zoritzarrez ez dakigu noizbait irekitzeko aukera izango duten berriro ere. Kulturgintzan esarri eta denbora mantendu ziren neurri murriztatzaile batzuk, ezetozen edo estatoz bat beste jarduera batzuetan esarritakoekin. Eta hau gertatu zen besteak beste, ez zitzaiolako aitortu duen izaera, duen oinarrizko eta duen premiazko izaera kultura berari. Ezin dugu atzera egin, nolabait, baina atzera begiratu bai, eta orduan egindakoa ikasi, eta norabide egokian eraiki. Horregaitik gaurkoan, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako legebiltzar honek kultura premia biziko ondasuna izendatuko du. Gizartean duen garrantzia aitortuz. Adierazpen importantea da, baina ezin da horretan geratu. Ezin da adierazpen hutsal batean geratu. Horregaitik, gure jatorrizko ekimenean, Jaurlaritzari eskatzen genion beharrezkoak diren ekintzak abiatu zitzala izendatzea gauzatzeko eta horrek eskatzen duen garapena efektibo egiteko. Ez da posible izan, Jaurlaritzak ez du hori bere gain hartu nahi izan, naiz eta horretarako eskumena badugun, kultura eskumen konkurrentea den heinean, Konstituzioaren 159.2 artikularen arabera eta Gernikako Estatutuaren 10.7 artikularen arabera. Beraz, pozik, uste dugulako legebiltzarra kulturari premiazko izaera aitortzea importantea dela, badela zeozer esanguratsua, eta helarazten den mezua garrantzitsua dela, baina kezkatuta edo pixkat gazigozo horrekin esan bezala gobernuak bere egin ez duelako edo ez izanagatik gaurkoan. Eta gaurkoan diot. Uste dugulako oinarri bat izan daitekela kulturgintza eta kultur industria agenda politikoaren lehen lerrora behingoz ekartzeko eta hemen eta orain norabide zehatz batean eraikitzen jarraitzeko. Eta horregatik norabide horretan doa ere, akordioan jaso dugun bigarren puntua. Kulturara bideratzen diren aurrekontu publikoak mantendu ditzatela, eskatzen diegu erakunde publiko guztiei. Eta uste dut hau importantea dela. Hori bai, pandemia bat pairatzen ari garen honetan, testuinguru sozial eta ekonomikoak ahalbidetzen duen neurrian, baina uste dugu gauzak ez badira askoz ere okerrera joaten datorren aurrekontu ekitaldian diru partidak mantentzeko Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako erakundei horretarako konpromisoa hartzeko deia egitea importantea dela ere. Ekosistemako eragile kulturalak behin eta berriro kezka hori helarazten digutelako. Eta momentu honetan hori da euren kezka nagusienetariko bat. Beraz, honek bere biziko garrantzia du 2021 aurrekontuak diseinatzen ari diren honetan. Akordioaren 3. puntua, gobernuarekin eta gobernua sostengatzen duten alderdiekin erdietzitako akordioaren 3. puntuan, Jaurlaritzari eskatzean diogu beharrezkoak diren neurriak arditzala osasun egoeraren bilakaerak ahalbidetzen dituen kultur jarduerak modu seguruan egin daitezen. Kulturgileen, herritarren eta gizartearen osasuna bermatuz. Uste dut hau oinarrizko kontua da, logikoa bezain beharrezkoa da pandemia testu inguru horretan. Hori bai. Osasun egoeraren bilakaera dela eta kultur jarduerak bertan bera utzi behar badira, neurri konpensatzaileak jarri beharko dira inor ez bazterrean usteko. Eta neurri horiek ezin dira orain arte abiatutakoak izan, edo ez horiek bakarrik.
argi geratu delako, nolabait, eta hor uste dut Jaurlaritzak autokritika zantzu bat egin zuela aurrekoan eta egiten ari dela gaur onartuko denarekin, ez duela asmatu neurri horiek abiatzerakoan. Ez dugu esaten konplikatua ez denik, sektorea ezagututa, sektoreak bizi duen atomizazioa ezagututa, baina hasieratik bai esan genuen laguntza horietan jarritako irizpide eta baldintza horiekin irizmen oso mugatua izango zutela. Eta hala izan da. Eta hemen daukagu grafikoa non batez ere diru laguntza lerro nagusi jarri ziren abian, alde batetik sozietate eta elkartei bideratutako diru laguntzak 2 milioi eurotakoak non 400.000 euro eskas gastatu diren, hau da, aurreikusitakoaren 20%. Eta bestetik daukagu pertsona profesionalei, kulturako pertsona profesionalei bideratutako lanbideren bitartez kudeatutako 2 milioi erdiko diru partida esarri zena eta 431.000 euro gastatu direna, bakarrik 17,3%. Beraz, zeozer ez du funtzionatu. Horregaitik, eta akordioarekin jarraituz, akordioaren 4. puntuan horrela jaso dugu. Jaurlaritzari eskatzen diogu krisi honen ondorioei erantzuteko neurri berriak abiatzea, eta halaber indarrean daudenen laguntzen irizpide, baldintza eta betebeharrak berraztertu ditzala. 3.700.000 euro gelditu dira 4 milioi erditatik gastatu gabe. Besteak beste, kultur laguntza horiek inkonpatibleak direlako. Zergaitik izan daitezke plan Renove bezalako laguntza konpatibleak Espainiar Estatuak abiatutakoarekin eta kulturgintzan abiatutakoak ezin dira konpatibleak izan? Hori da egiten dugun eta luzatzen dugun galdera. Eta azkenik, erdietzi eta sinatu dugun 5 puntutako akordio honetan, beste puntu bat azpimarratu nahiko genuke. Jaurlaritzari eskatzen diogulako Europako funtsetan kultura industria eta kultur sareari begirako proiektuak garatu eta aurkeztu ditzala sektorearekin landuta, gizarte eta lurralde kohesioa aintzat hartuz. Eztabaidatzen hasi algara Jaurlaritza bere lehendabiziko zerrenda horretan aurkeztu dituen proiektuen inguruan, Arte Ederretako museo berriaren eraikuntza, edo Guggenheim Urdaibairena, baina ez gara horretan sartuko, baizik eta uste dugu, zentratu behar garela aurkezten diren proiektu horietan, gizarte kohesioa eta batez ere lurralde kohesioa aintzat hartuko dituzten proiektuak eta hori, eta gaur hemen adostu dugun bezala sektorearekin lagunduta elkarlanean egiten baldin bada, hori egon gaitezke ziur horrela izango dela edo behintzat, orain dagoen desoreka handi hori, nolabait apur bat orekatu egingo dela. Aurrekoan gainera esan genion sailburuari, Zupiria sailburuari, Europako funtzen bitartez, berreskuretzeari eskainitako errekuperazio eta erresilientzia mekanismoan kulturaren eta sorkuntzaren sektoretara eta industriaetara gutxienez 2% bideratu behar zela. 2% gutxienez, haien behar espezifikoen arabera. Horrela zehazten du Europar Batasunak eta hasierako zerrenda horretan aurkeztutako proiektuekin ez gara heltzen Europar Batasunak zehazten duen minimo horretara. Beraz, azken puntu hau oso importantea da ere euskal kulturgintza eta industriarako egongo delako hor diru poltsa bat eta uste dugu modu partekatuan eta modu zuzenean jorratu landu eta proiektuak aurkeztu behar ditugula finantziatuak izateko. Beraz, uste dut gaur hemen erdietzetako akordioa ona dela eta eskerrak eman nahi dizkio Mikel Arruabarrenari, bera egon delako ere akordio hau gauzatzeko, beren bitartez egin dugulako akordioa, eta lehen esan dudan bezala gutxienez oinarri bat da, eta uste dut oinarri sendo bat dela. Oinarri bat, elkarlanean eraikitzen jarraitzeko, oinarri bat, gure sortzaileak bizi duten egoerari erantzuteko. Zeren eta egoera latza da, oso latza da, kezkagarria da. Idoia Hernández Hatxek musikariak aurrekoan adierazten zuen, elkarrizketa batean, honako hau. COVID-19ak eragin dit emozionalki sentsibleago egotea eta indar gutxiago izatea.
Indar handia atera behar duzu barrenetik proiektuak martxan jartzeko. Une batean, jaso zenezake albiste oso pozgarri eta motibagarriren bat, hango edo hemengo deiren bat, baina atzetik beste bi datoz txarrak, ondoratzaileak. Horregaitik azpimarratu nahi dut eta berriro ere balorrean jarri, benetako elkarlanaren eta elkartasunaren garrantzia momentu zehatz honetan, sortzaileei dagokionez. Emozionalki guzti honek gizartean eta kulturgintzan ere nola ez izaten ari duen eragina oso importantea izaten ari delako. Eragin emozional hori gainera kultura ekosistema maila guztietan izaten ari delako eta maila guztietan ari naizenean aprobetxatuko dut geratzen zaidan denbora zuekin partekatzeko nire azken kultur esperientzia, askotan kulturgintzaz hitz egiten duzunean eta atril honetatik zita bibliografiko historikoak erabiltzen diren horretan edo artista, idazle handien horiek erabiltzen diren honetan, nik gaurkoan nahi nuke zuekin konpartitu nire azkenengo kultur esperientzia, bai? Atzo, zazpiretan, atzokoa da kultur esperientzia, arte eta lanbide eskolara, hemen ondoan dagoen arte eta lanbide eskolara joaterakoan, 6 urteko umemoko batek, oparitu zidan marrazki honen harira, eta benetan, kultur esperientzia bezala eta emozionalki horrek suposatzen duena bizi dugun egoera honetan eta gure umeek, gure seme-alabek eta kultur esperientziatan murgilduta egon ahal izatea denbora tarte horietan eta inguratzen gaituen pandemia honetatik ihes egiteko aukera izatea eta gurekin partekatu ahal izatea uste dut oso importantea dela eta oso esperientzia emozional, kultural, polita dela. Zeren eta kultur esperientziek maila guztietan eta kultur imaginarioek munduan leku bat egiten laguntzen digute, barne mundua elikatzen digute, zentzuaren eraikuntzan laguntzen digute, geure buruaren eraikuntzan laguntzen digute, baita mundua ulertzen ere. Trukea sustatzen dute, jolaserako espazioa sortzen dute, arakatzera gonbidatzen gaituzte eta batez ere komunitate bateko kide sentiarazten gaituzte. Eskerrik asko, izadi. Eskerrik asko, Estarrona jauna.